Bihurrienea da gazte talde bat, Oiartzungo aisialdia bultzatzen duna, bereziki gaztean artean, eta hortako ekintza ezberdinak antolatzen dugu. Eskertza eguna da duela 4 bat urte pixkat asmatutako egun bat, gazte egunan tankerakoa da ere bai, San Estebanetan egiten duguna, minon herriari eta batez ere gazteari eskertzeko sortua, gure ekintzatan parte hartzagatik, turno bat iteagatik, txosnan, Bihurrieneak eskaintzen txun gauzetan parte hartzagatik. Bai behientzako, nio baita guretzako ere baita alde bezala, gure buruari eskertzeko. Beharra izan duz, beste parranda bat iteko gogua, binon de bai herrian olako ezer ez zelako inoiz antolatu, oain haundia behintzatez, eta politia iruditzen zitzaigun de bai eskertzia, lehen esan bezala, parte hartzen duten guztiari. Olaian galderai gehituz, esango nuke ere bai pixkat sortuztela eskertza egun hau, bere garaian Bihurriena beste gazte batzukin osatuta zeon eta gazte horiek erretiro hartu zutenean Bihurrieneatik, pixkate bai sortuzten behaiei eskertza egun hori egiteko, orduan hori gehitu nahiko nuke da. Eskertza eguna laugarrena izango da. Hasi ginen Haurtzaroko frontoian iten, eta hurrengo urteako pauso handi bat izan duzen Mahalen Soro plazara mugitzea, karpa handi bat jartzea, eta beste forma eta beste itxura bat hartu zuen. Eta aurreko urtean izan duzen lehenengo urtea, eskertza eguna egun bat izatetik 2 egun izatea pasatu zena. Ostiralean eskaintza lasaiago bat, kantaldiakin, aurten kantaldia eta bakarrizketakin, eta larun bat gehiago parranda mood festibo handiago batean. Aurtengo egitaragua, Olaiak esan bezala, da ostiralean kantaldi bat eukiko dugu, Ane Badiola, Irati Odrioztara eta Jose Leonen eskutikan, eta aurretikan eukiko dugu ere bai Mirarin bakarrizketatxo bat. Gero, larun batean egitaragua eguardetik hasiko litzaiake, izango dela bazkari bat antolatu dugu herriko jendia bertaratzeko, eta gero arratsaldean bai izango litzakela festa giroa. Arratsaldeko 7 hasiko da elektrotxaranga batekin, matraka elektrotxaranga etorriko da, pixkat girotzea, eta gero dakagu bi DJ, gero dator kontzertu bat, eta azkenik beste bi DJ-ekin bukatuko dugu gaua. Edonorentzat irekita, edozein animatu nahiko balu etortzea, animatzen dizugu, ze da denentzat, nahiz eta eskertza herrikoantzat izan, herrigintzan ibiltzen den orontzat da ere bai gonbitea. Ez dugu inor diskriminatzen. Nik uste beste festa askokin batea, azken 4 urte honetan garrantzia hartzen nahi den festa bat dela, festa handi bat da. Oiartzuar asko eta Oiartzuar ez dien jende askore bai elkartzeko gune bat iruditzen zait, eta orduan nik esango nuke indarra hartzen nahi den festa handi bat dela. Antolakuntza aletikan lan pila badaka, igual egunian bertan zu jutentza festara eta esaten zu, guai, bira 13 metroko barra bado, eta ezakizen bat DJ, minorren atzetikan lan pila badao, hilabete pila bat, bai musika kontratatzetikan, karpa bat jartziak dakan lio guztia, papeleua, ezkutuko lan asko dakan egun bat da. Guzta hondi ziten denare bai, gero konpentsatzen du, ikusten dugunean karpa guztioi jendez beteta, nik uste konpentsatzen du. Pila bat. Berdin du, Oiartzuarra ez bali mazda, hau doina Oiartzungo herriantzat, minio baita herrigintzan parte hartzen du norontzako, karpa osa handia da, denak kabitzen da, barra osa handia dakagu, eta ongi pasatzeko egun bada, así que animatu.